Aroztegia proiektuak aurrera segitzen du, auzitegiak enpresaren alde egin ondotik. Epaitegietatik iritsi zaio bulkada berria aroztegiaren proiektuari. Auzia zurrunbiloaren begian egonda azkeneko hilabetetan, hirigintza proiektuak baztanen eragindako polemika bizia zarago, Nafarroako gobernua babesten duten lau indar politikoen artean ere, eztabaida eta desadostasun sakonak eragin dituelako. Orain, egitasmoaren sustatzaileen aldea azaldu da Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiko administrazioarekiko auzietako aretoa, Sustrai Erakuntza Fundazioak aurkeztutako helegitea atzera botata. Lekarozen 300 biztanleko herrian, 228 etxebizitza, 128 logelako 4 izarreko hotel bat eta golf zelai bat eraikitzeko hirigintza proiektua, udalerriz gaindiko eragina duen plan gisa tramitatu izana, auzitan jarri zuen Sustrai Erakuntza Fundazioak. Epailearen ustez ordea, planaren edukia irakurri bertzerik ez omen dago, egitasmoa behar bezala justifikatua dagoela ondorioztatzeko. Hala, enpresa eraikitzailearen ikuspuntua bere eginez, aroztegia proiektuak Nafarroa osoan turismoaren sustapen politikak garatzeko balioko duela azaldu du epaileak. Orain, atzera botatako helegitean, Nafarroako gobernuak 2008an eta 2014an argitaratutako bi txostenen artean kontraesanak daudela argudiatu zuen Sustrai Erakuntzak. 2008koan proiektua udalez gaindiko plan gisa tramitatzeko motiborik ez zuen ikusi gobernuak. Handik 6 urtera berriz aurkeztutako proiektua berdintsua izan arren, tramitazio mota hori baimendu egin zuela salatu du fundazioak. Sustrai Erakuntzaren erranetan egiazko eta alderdikeriarik gabeko informazioa jasotzeko eskubidea urratu zuen enpresak, proiektuaren aldeko erakundeak lehenetsita. Aroztegia eta gero zer plataformako bidez jakinarazi du bertzalde, inposizioa dela aroztegiaren proiektuarekin egin nahi dutena. Udalez gaindiko plana onartu zenean ez omen zen inolako prozesu parte hartzailerik izan. Gai horren inguruan egin diren prozesu parte hartzaile bakarrak 2009 urtean Lekarozen egindako herri galdeketa eta 2016 urtean Baztan osoan egindako herri galdeketa dire plataformaren ustez. Lehenbizikoan 67% lurren birkalifikazioaren kontra agertu zen eta bigarrenean berriz 80% baino gehiago agertu zen proiektuaren kontra. Auzitegiak ordea enpresaren alde egin du eta hortaz proiektuak aintzinera segitzen du.